Bi sorgin. Egun eguzkitsua zen. Herriko liburutegi zaharrean freskoa zegoen giroa eta lasaia. Herriko eskolako 12 urteko Garoa, gelakideak eta irakaslea iritsi ziren, liburuaren eguna ospatzeko. Landerrek, liburuzain handi eta jatorrak, liburuen garrantziari buruzko azalpenak ematen zizkien bitartean, Garoaren arreta beste norabait joan zen. Liburutegiko txokorik ilunenetik, paper zahar eta egur usaina zetorrela sentitu zuen. Isil-isilik eta ezer esan gabe, taldetik aldendu eta gela txiki, ilun eta hautsez beteriko batean sartu zen. Han, apalategi erdoildu baten erdian, liburu batek bere begirada harrapatu zuen. Azala larru ilunezkoa zuen eta irudi deigarri bat zeukan bertan. Emakume zahar baten aurpegi atsegina, zimurrez betea, baina begirada sakon eta argiduna, antzinako arropekin jantzita zegoen. Garoari bere amona gogorarazi zion, eta berehala pentsatu zuen. Hau emakume zintzoa da, ezin da sorgin gaiztoa izan. Jakin-minak bultzatuta, Garoak liburua hartu zuen. Izenburua irakurri zuen, Iratze. Bihotza taupaka liburua ireki zuen. Une horretan, laino itxi, zuri eta hotz batek inguratu zuen. Begiek itxi eta ireki zituen, hobeto ikusteko asmoz. Baina ireki zituenean, ez zegoen jada liburutegian. Iluna barra zen. Garoa, goroldioz betetako pagadi erraldoi baten erdian aurkitzen zen. Orbelez osatutako tapiz baten gainean zegoen, eta aireak ezetasun eta egur usaina zekarkion. Nora ezean ibiltzen hasi zen, beldurtuta, basoaren ertzera heldu zen arte. Ondoko zelaian, mendiko arroka handi batzuei itsatsita, borda zahar bat ikusi zuen, egurrezkoa eta harrizkoa zen. Leiho txiki bat zeukan, eta bertatik argitxo bat ikusten zen, barruan bizia zegoela adierazten zuena. Hurbildu eta zalantza egin ondoren, ate zaharra jo zuen. Atea ireki zenean, Garoak ezin izan zuen sinetsi. Liburuaren azalean zegoen emakume bera zen, Iratze. Iratzek neskatoaren itxura bitxiekin harrituta, kamiseta koloretsua, zapatilak, barrura gonbidatu zuen berehala. Sartu neskatxa, ez dira hauek mendian egoteko orduak eta, esan zion ahots gozo baina irmoz. Sutondoan eseri ziren biak eta galdera mordoa egin zioten elkarri. Elkarrizketan biak ohartu ziren salto ikaragarri bat gertatu zela. Garoak ez zekien nola azaldu liburutegian topatutako liburu magikoaren kontua, baina Iratzek esandakoak argi utzi zuen dena. 1610 urteko urriaren amaieran gaude, Nafarroako iparraldeko herri txiki honetan, negua ate joka dugula. Garoak historian ikasitako data beltza zen 1610 urte hura, Logroñoko autofedearen urtea, Euskal sorginak baltzurkeriz epaitu eta sutan erail zituzten urtea bera. Elkarrekin afaldu zuten, salda beroa, gazta pixka bat eta intxaur batzuk. Gero elkarrizketa luzea izan zuten. Iratzek bere bizitza kontatu zion eta zertara dedikatzen zen azaldu zion. Hurrengo egunetan, Iratzek Garoa gonbidatu zuen bere eginkizun haietan laguntzera. Garoak Iratzeren jakinduriarekin eta eskuzabaltasunarekin liluratuta geratzeko aukera izan zuen egun haietan. Lehenik, basora joan ziren. Iratzek sendabelarrei buruzko jakinduria partekatu zion. Kamamila sabeleko gaitzak sendatzeko eta zauria garbitzeko. Osina odoljarioak mozteko. Bere dena bularreko gaitzak edo anturak sendatzeko. Hau ez da magia, Garoa, hau lurraren jakinduria da, esaten zion. Hurrengo egunean, herriko etxe batera joan ziren.
Emakume bati erritzen lagundu zion Iratzek. Umea ipurdiz zetorren baina bere esku trebe eta hitz lasaigarriek lasaitasuna eman zioten amari eta haur osasuntsu bat mundura ekartzen lagundu zioten. Etxera bidean gizon baten hanka zauritua sendatu zuen, belarrekin egindako ukendu bat emanez. Garoak ikusi zuen Iratze etzela pelikuletan azaltzen diren sorgin horietako bat, baina bai medikua, emagina eta herriaren zaintzailea. Pozik laguntzen zion gauza guztietan. Gau hartan, afalostean suaren epeletan, Iratzeren aurpegia ilundu egin zen. Bera eta bera bezalako emakume asko inkisizioagatik jasaten ari ziren jazarpenari buruz hitz egin zion Garoari. Beldurra digute Garoa, azaldu zion. Gizon boteretsuek, elizakoek eta jauntxoek ez dute begi honez ikusten emakumeon askatasuna, gure ezagutza eta gure herri medikuntza. Gure belarrak eta ezagutzak susmagarritzat jotzen dituzte. Eta haien agintea ez onartzeak are susmagarriago egiten gaitu. Iratzek kontatu zion inguruko 11 lagun, gehienak emakumeak, Logroñoko espetxera eraman eta sutan erre zituztela azken egunetan. Ni beldur naiz Garoa, badaude herrian, niri begi honez begiratzen ez didatenak, inbidia didatenak, baliteke nire bila etortzea. Gaia aldatu nahi izan zuen Iratzek, eta galdera luzatu zion Garoari. Garoa, nola dira gauzak zure mundu horretan? Emakumeak askeak aldira, zu bezalako neskatzek zer egiten dute? Garoak asperen egin eta irribarre gozo batekin erantzun zion. Gauza asko hobetu dira nire garaiko Euskal Herrian Iratze. Inkisizioa aspaldi desagertu zen eta jada ez dute inor erretzen pentsatzeagatik edo sendabelarrak ezagutzeagatik. Gu eskolara joaten gara, ikasi egiten dugu eta nahi dugun lanbidea aukeratu dezakegu. Medikuak, ingeniariak edo liburuzainak izan gaitezke. Gainera, guk geuk erabakitzen dugu nola jantzi eta nola bizi. Iratzek begiak zabal-zabalik entzuten zion, ia sinetsi ezinik. Baina Garoaren aurpegia pizka bat ilundu egin zen jarraian. Baina egia esan, gauza larriak eta maltzurrak ere gertatzen dira oraindik. Emakumeen aurkako indarkeria ez da desagertu. Gizon askok oraindik gu baino gehiago direla uste dute, eta jazarri edo min ematen digute. Beldurra ez da guztiz joan Iratze, forma ezberdinak hartu ditu, baina oraindik borrokatu behar dugu kalean, seguru ibiltzeko eta errespetatuak izateko. Atsekabe handia sentitu zuen Iratzek, eskua hartu zion Garoari unkituta. Tristura handia ematen dit, 400 urte igaro eta gero kontatzen dizkidazunak gainditu gabe daudela jakiteaz. Beraz, jarraitu zuen Iratzek, sorgin izaten jarraitu behar duzue. Ez magia egiten duzuelako, baizik eta zuen eskubideen alde eta aske izateko borrokatzen zaretelako. Horrela berriketan ari zirela, kas, atea jo zuen norbaitek emeki. Beldurra jota Iratzek atea ireki zuen. Herriko emakume bat zen, Jesusa, burua estalita eta dardarka. Barrura gonbidatu zuten. Sutondoan eseri zen, beste bi emakumeen alboan. Iratze, erne ibili, esan zion ahopeka. Inkisidoreak herrira heldu berriak dira, haien alguazilekin. Herriko jende guztia elizan bildu dute eta herriko sorginei buruz galdezkari dira. Batzuk hasi dira izenak ematen beldurrez. Jesusak begiak malkoz beteta gaineratu zuen. Batzuk zure aurka gezurrak esaten ari dira. Inkisidoreei gustura hitz egingo dieten pertsonak badaude eta herrian ihes egin behar duzu. Jesusa isilka joan zen, gaueko itzalek babesturik, abisua emateagatik bere bizitza arriskuan jarri eta gero. Egun batzuk pasa ziren tentsio hartan, Iratze ihes egiteko prestatzen ari zen. Goizaldeko 3 ordea isiltasuna hautsi zen, kolpe bortitzak entzun ziren atean. Aldi berean ahots zatar batek oihukatu zuen.
Inkisidorearen izenean, ireki atea! Garoa beldurrez izoztuta geratu zen. Iratzek ordea kemen harrigarria erakutsi zuen. Garoa, entzun iezadazu, esan zion lasai, baina azkar. Zuk liburua daukazu, bueltatu behar duzu. Ni saiatuko naiz haiek entretenitzen. Ez, ukatu zuen Garoak, ez zaituzte harrapatuko. Garoak, bere 12 urteko buru argitasunarekin, gogoratu zuen bordaren atzealdean sabaiko leiho txiki bat zegoela. Iratzek belarrak lehortzeko erabiltzen zuena. Hortik ihes egin dezakezu, esan zion. Inkisidoreak atea botatzen saiatzen ziren bitartean, Garoak Iratzeri leiatilara igotzen lagundu zion. Iratzek unkituta Garoari begiratu eta esan zion. Eskerrik asko txiki, zure argiak nire bihotzean iraungo du. Iratzek mendian gora ihes egitea lortu zuen, gaueko isiltasunak babestuta. Garoak, bakarrik bordaren barruan, liburua bere bularraren kontra estutu zuen. Atea apurtu eta alguazilak barrura sartu ziren une berean, Garoak liburua ireki zuen. Laino zuri hark berriro inguratu zuen. Begiak ireki zituenean, liburutegiko gela ilunean zegoen berriro. Lander bere bila sartzen ari zen. Garoa, hor zaude? Non egon zara? Taldea badoa, esan zion Landerrek kezkatuta. Garoak liburua apalategien utzi zuen, baina oraingoan azala ezberdina iruditu zitzaion. Emakumearen aurpegiak irribarre txiki bat zeukan, eta begietan argi handiagoa. Kanpora atera zenean, Garoak basoaren usaina sentitzen zuen oraindik bere arropetan. Ez zegoen ziur gertatutakoa amets bat izan zen ala ez, baina gauza bat bazekien. Iratzeren jakinduria, askatasuna eta kemena berarekin eramango zituela betiko. Eta liburu zainari begiratu eta horrela esan zion. Lander, badakiz zer liburu irakurriko dudan hurrengoan, sorginen benetako historia. Garoak bazekien Iratze eta antzeko emakumeak ez zirela gaiztoak izan. Botere patriarkalari eta beldurrari aurre egin zioten emakume jakintsu eta askeak baizik. Eta berak, 12 urterekin, haien memoria bizirik mantentzeko konpromiso sendoa hartu zuen. Eta ala bazan eta ez bazan, sar dadila kalabazan, eta atera dadila herriko plazan.